gaurko ekitaldiari bukaera emateko. Estebe Andreak hainbat aldiz aipatu duen esperientziaz egingo du. Zelan irakatsi ahozko komunikazioa eskolan? Ahozko hizkuntza zertarako eta zelan landu eskolan? Galdera erantzuteko, Mondragon Unibertsitateko ikerketa taldea daukagu gurrez. Gaur jakin izan dut, mintzairaren ikerketa. Esan nahi duela. Gaur arte, ez dut jakin, Arantxa. Unibertsitatearen implikazioa eta unibertsitatearen gaitasuna ezinbestekoa izan da Ulibarri programan zehar, hasieratik. Eta niretzat hori bat da. Iberaien hitzaldia aurkezteko aukera izatea. Unibertsitatea bere bakardadean edo bere bakartasunean labur gelditzen da ez badauka esperimentaziorako esparrurik. Eta Miker taldeak Gainzuri eta Kurtzeberri ikastetxeen laguntzagaz prozesua borobildu, itxi egin du. Esperientzia hori kontatzera datorkigu gaur. Eskerrik asko, Arantxa, eta bizitza zeuk. Hola, egunon, denoi, eguerdion. Badaukagu erronka ederra, Olga Esteve kontatu duena pixka bat gurera ekartzen, ez? Saiatuko gara, guk bi esperimentazio apal egin ditugu, eta gaur ekiko duzu aukera zuek ibilbide guztia ikusteko, ez? Alde batetik Olga Esteve jarri du txapel orokorra, zelan ulertzen dugu irakaslearen formazioa, guk Miker taldekoak egin dugu alegin batzuk, intento batzuk egin ditugu bi eskolatan, eta hirugarrenek edukiko dituzue eskolak eurak. Eskolak eurak nola jarraitu duten prozesua, nola bizi duten, zergaitik hasi diren, eta euren ahotsa entzuteko aukera izango duzu. Orduan, kaskada, ez? Olga Estevek hainbestek esaten duen kaskada edukiko duzu. Esango diot Jasoneri, Miker taldetik gu etorri gara, bi lagun etorri gara, baina badago jende gehiago ere, eta, aipatu gabe ez ditugu utziko. Matilde Sainz, Eneritz Garro eta Diogo Egizabal dira taldekoak, eta lehenengo urtean Josune Zabala ere izan zen gure artean. Eskerrik asko eman nahi dizkiet, baita gure izenean, Kurtzebarriko irakasleei, Kurtzebarriko klaustroari gurekin ikusiko duzue 3 urte egon direla, pedagogia motelaren gorazarrea egin du Olgak, ez? Elogio dela pedagogia lenta, hori asko ondo aplikatu dugu. 3 urte egon gara Kurtzebarrin, eta, 3 urte horietan gurekin izan dira irakasleak eskartu nahi ditut, eta ikasleak ere bai, eta nola ez Gainzurikoak gaur hemen da zelako. Orduan, gure asmoa da, gaur Olga Estevek aurkeztu duen ereduaren, irakaslearen formazioaren ereduaren ejemplifikazio bat egitea. Eta ejemplifikazio hori egitea ahozko hizkuntzaren inguruan. Piskat, hau da saioaren gidoia, hitz egin piskat irakasleen formazioaz, ze formazio motatan sinisten dugun, bizi zen dugulako. Kontatuko dizuegu Kurtzebarriko esperientzia, Karmelek kontatuko dizuegu Gainzuriko esperientzia, Gainzuriko eskolak eurak kontatuko dizuegu, eurak nola bizi izan dute prozesua, eta bukatzeko ondarritzak. Eta gero zuei emango genizueke hitza. Hau pasatu egingo dugu, zeren formazioaz, Olga Estevek ederto okupatu gaitu, ez? Eta goiak pongo gare zuzenean Kurtzebarrira. Beraz, Kurtzebarriko proiektua nola hasten da? Hasten da, datoz iralekoak eta nogelakoak 2006ko udaberrian UESira, eta esaten diguten nahi dutela proiektu piloto bat egin, nahi dutela ikastetxe bat hartu, ikastetxe bat osorik, eta ikastetxe hori formatu, klaustro osoa formatu, ahozko hizkuntzaren didaktikan.
Eta ahozko hizkuntzaren didaktika beti ere ikasleek gehiago hitz egin dezaten eta hobeto hitz egin dezaten. Bueno, guk ahozkoaren didaktikan eta ibilia ginen, emanda genituen hainbat ikastaro, 20 ordukoak, 30 ordukoak, sekuentzia didaktikoak egiten eta bat, baina, bueno, egia esateko ez gauden pozik, ez? Emaitzarekin, ze ikusten genuen, pixka bat egiten genuen formazioa zela kandela bat moduko, ez? Kandela piztuta zela, baina kandela itzaltzen zenean, formazio hori pixka bat angelitzen zela, ez? Eta, bueno, irakaslek egiten zituztela aleginak, baina emaitzak, gure formazioaren emaitzak ez zilera iraunkorrak. Eta ez zutela, Olgaztelek esan duen beste kontu bat, ez zutela autonomia bermatzen, irakaslearen autonomia bermatzen. Pixka bat abiatzen denelako, eredu teorikotik, teoria, eta gero ja, praktika irakasleak. Orduan, etorri zirenean, Iral eta Nogelakoak esan genien, guk beste formazio mota bat nahi dugu formazio gogoetatxoa egitea. Horrek esan ziguten, ederto. Orduan, ahozko hizkuntza nahi zuten landu, ahozko hizkuntza, eta ahozko hizkuntza lantzak, badakizue gaur egun erdi-erdian dago, debate eta kezka pedagogikoen artean, eskola hobetzeko tresna moduan ikusten da, kompetentzia gai inguruen ikusten da, pedagogia dialogikoa, Kikek aipatu duen, hizkuntza hartu pasiatzeko, jolasteko, horren bidez ikasteko, kompetentziaren gaia, eta gure kasuan, gure herrian, eta zuen lanari begira ere bai, hor dago erabileraren auzia, hizkuntza berbara ekarri behar da. Orduan, kezka horiek hartuta, pixka bat, joan ginen Kurtzebarrira, formazio gogoetatxua egiteko asmoz, eta beti ere ikaslearen produkzioa hobetzeko, eta pixka bat, kezka horiek, beste pedagogia bat bilatzeko, eta beste baitza. Kontatuko dizuegu, eman ditugun urratsak, prozesua 3 urte izan dira, 3 urte denbora asko da, denbora horretan gu ere aldatu egin gara, Olgaztelek esan duen moduan, beste modu batean ikusten dugu irakaslearen formazioa, eta guk ere gu liberatu egin gara, ez dakit nola esan. Zeleon joaten ginen ikastetxera eta pentsatzen genuen guk jakin behar genuela, eredu ginela, transmitzioa egin behar genuela, eta bar, ez? Eta hori, beste modu baten ikusten dugu gure tokia, ez? Ikusten dugu gugoa zelara, entzutera, laguntzera, eta bide bat elkarrekin egitea. Eta bide horretan guk ere pila bat ikasten dugu. Eta horrek aldatu digu bizitza, eta profesionalki hazkuntza handi bat ekarri digu. Eta esango dizuet, hemen ja intimo gaudela, Kurtzebarri eta Gaizuri izan direla gure ibilbide profesionalean izan ditugu pos handienetakoak, ez? Gure bizitza profesionalean pos handienetako batzu. Eta behar da handienak ere bai, ez? Gero ikasleenak eta hor daude, ez? Baina formazio iraunkorrean dudarik gabe eurak. Honek, orduan, egingo dugu emandako urratsa, kontatuko dizkizuegu ze ibilbide egin dugun, nola hasten garen hasierako diagnostikotik, Olgaztelek oso ondo kontatu duenez, jakin behar dugu non dauden, ze teoria txiki daukate, ze esperientzia daukate, hortik lanean hasteko. Orduan, kontatuko dizuegu ze diagnostiko egiten dugun Kurtzebarrin, nola topatzen dugun ahozko hizkuntza, eta 2-3 urteren bueltan, eurak ze konpromiso hartzen dituzten, klaustroak ze konpromisotara llegatzen da, bale? Eta azkenik, aipatzen dizuet, guk formazioa lotu dugula ikerketarekin. Ze Kurtzebarrin eta Gaizurin sartu gare geletara. Eta gela da kutxa beltz bat, gure herrian. Oso tradizio gutxi daukagu gure herrian geletara sartzeko ikusteko zer gertatzen den gelan, zeinik hitz egiten duen, sartarako hitz egiten duen bakoitzak, zer rol ematen zaion bakoitzari, eta geletara sartuta,
asko ikasi dugu, eta hor asko ikertu dugu, eta gauzatxo batzuk ari gara egiten. Bale? Kurtzebarri, pixka bat, kontu orokor batzuk esango ditugu. Parte hartzen dugun pertsonak honakoak dira. Kurtzebarriko klaustro osoa, 38 bat irakasle, aurre hezkuntzakoak eta lehen hezkuntzakoak, ordo de musikakoak, ordo de ingurunaren, ordo de hezkuntza fizikokoak. Egiten dugu, talde oso, talde polita denez, egiten ditugu 3 talde, 3 multzo egiten ditugu. Aurre hezkuntzako irakasleak batetik, eta lehen hezkuntzakoak egiten ditugu batetik lehen eta laugarren maila, eta 5 eta 6 beste maila bat. Orduan, beste talde bat. Orduan egiten ditugu 3 talde, klaustrosoarekin. Oso pertsona importanteak zaizkigu 6 irakasle, voluntarioak direnak, eta egiten dutenak elkarrekin egingo dugun sekuentzia didaktiko hori eramaten dute gelara, eta guk grabatu egiten ditugu irakasle horiek. Gurekin batera, gure ekipoko, gure taldeko norbait beti dago eurekin. Grabatzen dago gara eskola, batzuetan 4 aste, batzuetan 8 aste, egunero, grabatzen 6 irakasle voluntario horiek. Noski, parte hartzen dute proiektuan ere bai, ikasleak, oso harrera ona egin digutena, gainera, eta, gero gure talde. Zein egin dugu gauza bat ez den egin behar, eta da sartu PowerPointa azken momentuan, eta gero mogitu da. Prozesua, zein izan da? Prozesua izan da, grosso modo, hemen daude alderdi nabarmenenak, ze prozesua 3 urtetan, 3 urte gero, alderdi klabe dira, denbora klabea da, kontu honetan. Kontatuko izugu pixka alderdi nagusiak, zebestelan larregi luzatuko ginateke. Hasieran egiten dugu diagnostiko. Guk nahi genuen jakitea Kurtzebarri zer egiten zen ahozko hizkuntzari buruz. Zer uste zeukan jenteak, zer jakintza subjetibo, Estebek esan duen. Zer aurreritzi, zer teoria, letra txikiz, zer egozten zen Kurtzebarri, zer ditzen zen. Orduan, egiten dugu horretarako, erabiltzen dugu irakaslearen egunkariak. Irakaslearen egunkariak, gero kontatuko izu gobeto. Egunkariatik ateratzen ditugu hainbat informazio. Eta egiten dugu taula handi batean, ekarri irakasleak zer pentsatzen duen ahozko hizkuntzari buruz. Hasi aurre hizkuntza eta 12 urtera arte, taka. Eta guk egiten dugu kontraste lana. Zuek aurra zuen te txikia, gu gatoz gure te handiarekin, eta ematen dizuegu formazio teorikoa ahozkoari buruz. Zer da ahozko hizkuntza, nola lantzen dekina ahozko hizkuntza, zer erabaki hartu behar da gelaren antolaketan, espazioaren antolaketan, eta gero, hausnarketa hori egin ostean, egiten ditugu sekuentzia didaktikoak. Sekuentzia didaktikoak egiten ditugu elkarrekin, irakasleak eta geuk, horiek egiten ditugu gelara eraman, grabatu, eta aztertu egiten ditugu. Aztertu egiten dugu, hausnarketa egiten ditugu, 2 foko edo egin da, 2 alderdiri gure ustez funtsezkoak direna. Eta bata da, zer interakzio estrategia darabil irakasleak bere berbaroan zer galdera mota egiten du, zertarako hitz egiten du, noiz hitz egiten du, eta besteladik ikasleak zer egiten du, zer erantzun sustatzen du irakaslearen berbaro horrek, zer erantzun mota sortzen du. Eta horri buruz jarriko ditugu irakasleak hausnartzen. Beren estrategia buruz eta ikasleengan daukaten erantzunari buruz. Baita oso normala edo oso, iruditeko zaizu, oso simplea, ez? Hausnarketa hori egiten dugu, bakarka, lehenengo, nork bere burua ikusten du bideoan, nork bere buruarekin egiten du topo, eta, prozesu hori, ez da erraza, eta saio garrantziarik kendu behar, bakoitzak bere burua ikustea, danoi kostatzen zaigu, eta, irakasleok jartzen ditugu euren buruaren plantoan, ikusten dute euren burua, eta
egiten dute, gero fitxatxo bat, betetzen dute. Euren buruarekin topo egiten dute, eta gero egiten dute hausnarketa, euren zikloko irakasleekin batera. Euren zikloko hausnarketa egiten dute, eta gero zikloan egin duten hausnarketa hori eramaten dute klaustroara. Bakarrik, zikloan, klaustroara. Bai? Urtez urte, hauxe da, lehenengo urtean, egiten dugu diagnostikoa egiteko irakaslearen egunkaria erabili genuen, egunkarian inguruan topatuko duzue nahi beste literatura, zeren gaur egun ikerketarekin osko lotzen da, bizkati irakasle ikerlari rol horrekin eta bat. Eskatu genien 5 egunetan, irakasle eskatu genien 5 egunetan, idazteko eskolan egiten ziren ahozkoarekin, ahozkoarekin egiten zituzten jarduera. Idazteko. Hora, topatu genituen matematikako klaseak, hizkuntzetako klaseak, hezkuntza fizikokoa, musikakoa. Eta hor, azeleratu ziren, irakaslearen ustea, irakaslearen aurre esperientziak, irakaslearen aurreritziak, hau guzti hau agertu zen da. Guk taula batean dana bildu genituen, eta eraman genituen klaustrora, oiek. Eta hortik, atera ziren formazio behar batzuk. Formazio behar batzuk. Behar zuten hori estrukturatu, behar zuten hori ulertu, zer zen ahozko hizkuntza, oso oinarrizko galdera, zer zen ahozko hizkuntza, zer toki izan zezakeen ahozko hizkuntzak eskolan, gela barruan. Eta horrek hartaratu zituen formazio teoriko batzuk. Oso ad hoc egindakoa, hola eskatzen zuelako, formazio teoriko batzuk eman genituen. Bigarren urtean, sekuentzia didaktikoak diseinatu genituen eta gelara eraman genituen. Pixkat ikusteko, ze sekuentzia mota edo, ze aktibidade egin dugu, hauxe dira, honese dira. Haur hezkuntzan, antzestu zuten, landu zuten eskolan, belzunzeko iana, ipuina, 4 urteko umeek, eta egin zuten gaztelu bat, kartoizko gaztelu bat, gero antzerki bat egiteko. Eta orduan, joan ziren 5 urteko gelara, esaten gazteluari nola egin zuten. Azplegatu zuten prozesu justizia. Lehen hezkuntzako, lehen eta bigarren mailakoek egin zuten, ikastetxearen asko juntatzen dituzte ikasleak. Lehenengo eta bigarren mailakoak 6-7 jarri zituzten kontatzen euren gustoko jolasak. Zertara jolasten duten, zelan jolastu behar den, eta abarkada. Eta ikasi zuten jolas bat ondo kontatzen, gero 5 urteko umei kontatzeko. Eta gero azkenean deno jolastu zuten elkarrekin. Eta 6. mailan egin zituzen den gauza. Egin zuten marrazki bizinak bikoiztu, ahozkorako irakurketa, eta egin zuten kontrapublizitate testuak aztertu eta eurek esloganak sortu. Eta pixkatan zestu, eta... Hortik, egin zuten, sekuentzia didaktiko hauetatik egin zituzten behaketak. Lehen esan dizuegun behaketak. Nor bere buruarena, zikloka eta klaustro. Eta hortik atera ziren konpromisoak. Bueno, esango duzue. Eta zein da palanka, zein da pizgarria, zein da apuluaz, norbaitek bere buruaz pentsatu dezan. Zelan animatu dezakegu irakasle bat pentsatu dezan bere jardueraz. Guk taula erabiltzen dugu, Olga Estebek lagundu zigun, eman zigun, eta orduan, ikusten duzue. Taulak dauka, hau da, denbora guztien erabiltzen dugun txantilleria. Orduan jartzen dugu irakasleak egin du zerbait, eta jartzen dugu plantilla honen aurrian. Eta esaten diogu, zure jarduerari buruz, irakasleen jarduerari buruz, zerekin geldituko zinateke, zer aitortzen diozu zeure burua ondo egiten duzula, edo ondo funtzionatzen dizula, zer aldatuko zenuke, zer gehituko zenuke, eta zer zalantza edo galdera berri sortzen zaizkigu. Berdin, ikasleen ekoizpenari buruz. Zerekin gelditzen zara, parte hartze ona daukate, elkarrizketa txandak errespetatzen dituzte. Baina, zer ez duzu ondo ikusten, zer ez duzu, zer aldatuko zenuke, monosilauak erantzuten dituzte. Edo, denek ez dute parte hartzen, berritxoenak bakarrik hartzen dute parte. Zerk eraginda gertatzen da hori? Nire galderak itxiak dira. Edo, batzui
batzuengan hurbiltzen gehiago kostatzen zait. Eta zer jakin behar duzu hori lortzeko. Horrein erakutsiko duzuegu, hau osatu zuten haurrezkuntzakoak. Haurrezkuntzako irakasleak taldean, hau, hemen daukazu pixkatolan mordoio gelditzen da, baina gero ikusiko duzue horrezkerita, ez? Eta orduan, irakaslea zerekin gelditzen da, ikaslearekin zerekin gelditzen da, eta hor ikusten duzue, zer jakin behar duzu hori lortzeko, ez? Ba, hemen ez dakit, ez? Zer ez duzu ondo ikusten irakaslei dagokionez, ikaslei. Monosilaboak erantzuten dituzte, ez dute astirik erantzuteko irakaslea aurreratzen zaielako. Galdera mota, galdera irekiagoak, anitzagoak izan beharko diratekin. Denek hitz egiten dute? Zer jakin behar duzu hori lortzeko? Denbora eman, umeei erantzuteko, eta abar, eta abar. Eta hemendik ateratzen dira formazio behar da. Eta hemendik soka honek tiratuta guk diseinatzen genituen hurrengo formazio beharrak. Eurak behar zutena aurrera egiteko. Bueno, hor bukatu izan ziklo bat, ziklo reflexibo bat, ahozko hizkuntzari buruz, 3 urte, hartu zituzten konpromisoak, ikusiko ditugu, eta 3. urtean, eurak eskatu ziguten, ahozkoan, nahiko jan, seguruago edo sentitzen zirela, eta behar zutela lotu matematika eta hizkuntza. Eta matematikako eskolak ere erabili ahozko hizkuntza jorratzeko. Eurek ingurunekin lotzen dute hizkuntza eta orduan nahi zuten matematika. Gauza bera egin genuen, diagnostikoa egin genuen, hau da, jada eurak zer egiten zuten matematika eta hizkuntza lotzeko. Egin genituen behaketa batzuk, ikusi genuen irakasle batzuk, ez zutela ia arbela erabiltzen, esatu baterako, eta maila txikietan, 2., 3. mailan, hitzekin da hitzekin egiten zutela, baina arbela erabili gabe, esatu baterako, umei hitzik eman gabe, edo bestatzuk egiten zituztela buruketak, baina isili bakoitzak berea. Eta, hemen eskatu genien, sekuentzia didaktikoena zan, lar luzea, eta eskatu genien, 2 ordu diseinatzeko, eta berriz, beste, 3 irakasle grabatu ditugu dituen matematikako klasea, eta egin genuen berriro ere hausnarketa prozesua, bakarka, zikloka eta klaustrozoa. Eta hemen atera ziren 2. urteko konpromisoak, oraintxe ikusiko ditugu. Eta hemen itxi genuen 2. ziklo reflexiboa. Bueno, eta onaino pixka bat formazioan egin duguna. Hau izan da, orain arte kontatu dizueguna izan da, formazioaren urratsak, grosso modo. Eta orain, oso labur, kontatuko dizuegu, zein izan da diagnosia, nola topatu dugu Kurtzabarri eskolan ahozko hizkuntza, eta pentsatzen dugu aldaketa batzuk egin ja, behar bada beste zentro batzuetan ere modu beretsuan edo egon daitekeela, ez? Hasierako diagnostikoa kontatuko dizuegu, bakarrik aurre hezkuntzan, bestean oso luze joko leuke, eta kontatuko dizuegu aurre hezkuntzako horiek zelan hartzen dituzten konpromisoak 2. urtean eta 3. urtean. Osake ikusiko dugu ibilbide osoa, bai? Eta pixkat orduan, gazteren esaten zuen, ikusiko duke formazioaren impactoa edo. Bueno, ikusi genituen 29 egunkari, jaso genituen, esan dizuegu klaustroarekin lan egin duela, 140 klase ordu jaso genituen, materia pila, asignatura pila batekoa, eta analizirako ahozko hizkuntza analizatzeko irizpideak jaso genituen, batzuk, eta foko hauek egin genituen. Ahozkoaren ikaskuntzaren eta irakaskuntzaren ezaugarriak, ze intenzionalitate zegoen jarduera haietan, ahozko edukiak ze izaera zeukaten, gramatikala zan, testola zan, zer zen, lantzen ziren generoak zeintzu ziren, erabiltzen ziren baliabide didaktikoak, eta ikasleekiko egokitzapenik baote zegoen familiaren hizkuntzaren arabera. Orduan, eskuartean irizpide horiek hartu genituen haurrezkuntzako egunkariak. Eta ikusi genituen datu hauek.
ahozkoaren ikaskuntzan eta irakaskuntzan ikusten dugu ahozkoa gertatzen dela txokoetako errutinetan. Eta interakzioak direla guk jaso genuen astebetean ikasle-irakasle interakzioak direla. Intentzionalitatea da noizbait zehazten da hizkuntzaren helburua, noizbait zehazten da. Eta batzuetan esplizitatzen da zertarako ari garen ikasten. Zertarako, baina, pixkat lausoa agertzen da. Ahozko edukin izaera da lexikoa, esaldien ordena eta akatsen zuzenketa. Lantzen diren generoak dira elkarrizketa, ekintzak eskilapena eta narrazioa. Falta dira, ikusten duzue, kanta, kolerkia, aurkorapilloak, guk grabatu genuen astebetean, guk grabatu ez, jaso genuen, egunkarietan jaso genuen astebetean. Erabiltzen diren baliabide didaktikoak dira marrazkiak, objektuak eta ipuinen irudiak. Eta ikasleekiko ardura, etxetik dakarten hizkuntzarekiko ardura badago. Badago bi ardura mota gainera hartzen dira, ez? Desberdintasunak sartzen dituzte hizkuntza H1 edo H2 izan, umearen lehenengoko hizkuntza, eta baita batzuetan esan dute euskalkitik abiatzeko kezka hori agertzen dute. Baina, ikusten duzue, lehen diagnostikoa. Lehenengoko urteko konpromisoetan ikusten dugu, eurak ja nahi dutela, nahi dute egin aurren motivazioa pizten duten jarduerak. Orduan, txokoetatik eta rutinetatik, badago aldaketa kualitatibo bat. Hobeto aditzen ikasi behar dugula esaten dute. Hobeto aditzen. Orduan, hemen badago ere bai, fokoa, ahozko hizkuntzaren fokoa jarrita solaskide baten. Nola, esaten duzuten, umei bakoitzari begietara begietaratu ez, konplizitatea sortu. Euren arteko interakzioa bultzatzea. Ikusten dugu, interakzioa norabide batekoa izatetik pasatzen dela umen artekoa. Galdera anitzagoak egin behar dituztela. Egunero aur bakotxarekin hitz egin behar dutela, ondoren izatzen dute. Egunero banakako erlazioa egin behar dutela. Ahozko generoak landu behar dituztela. Hemen ikusten duzuen nola ugaritzen zaigun zerrenda. Narrazioa, ipuina, hainbat moduta, olerkiak, antzerkiak, esamoldeak, asmakizunak, zerrendak, azkizuna, salpena, errezeta, eta ikaslari forma zuzena eskatzea nahi dute, eta horretarako asko galdetzen dute zuzenketa estrategi buruz. Noiz zuzendu, nola zuzendu, kezka honek, zehazako izuen. Eta sortzen dira, baita antolaketa eta denboraren kudeaketari buruzko, hobeto egin behar dutela, gelaren antolaketa, hilerak apurtu behar direla, multzo, eta oso importantea guretzako. Jarraitu behar dutela, euren jarduerari buruz hausnartzen. Bigarren, konpromiso aldia, eta hori izan guretako hirugarren urtea, matematika landu genuen urtean, aurrezkuntzakoak ikusiko zuen duen gelditu ziren. Aurrezkuntzakoak gelditu ziren, euren nahi zuten tokian. Batetik, esan zuten, hobetu ditut, hirugarren urtean egin genuen. Geneuzkan, hartutako konpromisoak, aurreko konpromisoak geneuzkan begitik begien aurrean, ez? Eta gainera, ibilbide horria esaten genion, ez? Ibarretxeren kontuarekin eta, ere bromak egiten genituen da, hoja de ruta eta goratzen dozu, ez? Ibilbide horria, eta guk ere esaten genion, zuen konpromisoak dira, zuen ibilbide horria, ez? Eta hor daukazue beti zuen plantoan, hori zuen aurrian, eta zuen horrek betik zaudete horrek egunero soka motzean, ez? Eta horrek egunero ikusi, horrek bizitatu eta horrek eraman dela, ez? Orduan, hirugarren urtean eskatu genien konpromiso horiek berformulatzea, bai? Eta osatzea matematikarekin. Ikusen zer egin zuten gure irakasleek. Egin zuten alde batetik, esan zuten, hobetu ditut, nik hartutako konpromisoetan hobetu ditut, entzutea, ikasleek animatzea,
denbora ematea erantzuteko, ze denbora gutxi ematen zaien, umei hitz egiteko. Hau izan da, latza ikustea. Kasu egitea, umei hitz egiten ari denean, kasu egitea, hortan hobetu zuten. Ahozko generoak lantzea, egunero haur bakotxarekin egotea, begirada mantentzea, euren arteko ikasle-ikasle interakzioa bultzatzea, eta galdera irekiak egitea. Norberaren errepertorio ere zabaltzea. Orduan, horiek bete egin zituzten, bigarren urtean, hirugarren urtean, eta berriak, joan ginenean kurtze horretik, onela ontziren dituen, ez? Euren erronkak ziren interakzioa zaintzen jarraitzea, galderen anistasuna bultzatzea, motivazioa piztea, egoera erreala kontuan hartuz, gaieta banaketaren denboran, horri buruz zer dakizu gaietaren buruz? Zer pasatzen da jaten dugun gaietarekin? Nondik dator gaieta? Guztiekin hitz egin eta talde handian elkarri entzun. Orduen, ikusi dezakezue, hasierako diagnostikotik eta 3 urteren buruan irakasle horiek euren burua ikusita gero eta pixka gurekin, elkarrekin eginda, nora iritsi ziren. Eta horrela bukatu genuen, Kurtzebarrin, bigarren buelta egin da ziklo reflexiboari, eta ondorio batzuk ateratzen ditugu guztien lehenetik, eta bizkat ja Karmelek jarraituko du. Hauek guk atera genituen, ze gauza atera zitzaizkigun guri argitara, zelako deskubrimenduak egin genituen. Batetik iruditu zitzaigun, erabiltzen ari ginen metodologia hura iraultzailea zala. Gure bizitza irauli egin zuen, betzat. Eta iruditzen zitzaigun eskoletako dinamikan ere iraultzailea zala. Bestetik ikusten genuen irakaslea ikerlari bihurtzen duela. Eta badakigu irakaslearen kompetentzien barruan, transmisore izateaz gain, gaur egun, kompetentzia oso importantea da irakasle ikerlariaren. Neurri handi batean, irakaslea ikerlari bihurtzen zuen. Etengabeko prozesu gogoetatxu horretan sartzen genuen, eta etengabe nolabait zegoen behartuta egiten zuen praktikaren gainean ikertzera, eta eraldaketa bultzatzera. Ikusi genuen baita ere, ahozkoa eduki bihurtzen zala bere baitan, ez? Ahozkoaren lanketa, Arantzak esan duen bezala, hasieran argitu behar izan zen, ez? Zer ulertzen genuen ahozkoa zertzan, eta ahozkoaren lanketa zertzan, ez da, irakasleen artean. Deskubritu genuen, ahozkoa eduki bihurtzen zala bere baitan, ez da, helburu, ikaste xede, bera. Eta ikusi genuen baita ere, ahozkoak zenbat beste alderdi ukitzen zituen, ez da, eta ikusi genuen, ahozkoaren lanketa egin nahi bandia genuen, irakaslearen metodologia eraldaketa proposatu behar zala, gelaren antolaketan eragiten duela, ikaslearen egitekoan eragiten duela, ahozkoa egin ebaldin badugu, ahozko xedeak jarri behar ditugulako, eta horretarako antolatu behar ditugu ahoz egin daitezkeen gauza, beraz, gauza asko aldatu egin behar dira, ezta? Eta irakaslearen diskurtsua bera, irakaslearen jarduna bera ere, ezta? Aldatu egin behar zuela, irakaslearen konsignak, bideratzen dituen galderak, proposatzen dituen jarduerak, sentitzen duena eta sentiarazten duena, emozionalaia da eren kudeak eta berak ere izugarrizko garrantzia zikala prozesua. Eta iruditzen zitzaigun gainera, modu honetara irakaslearen buru jabetza ere lortzen zala, ez? Irakaslea bihurtzen da egiten duenaren protagonista. Prozesu honetan, hori izan zen gu deskubritu genuen gauzetako bat, ezta? Gu joan ginena da gure irakasle, formatzaile pentsamentuarekin eta ez dakit zeinek ikasi zuen gehiago. Nik uste dugu. Baina, iruditzen zaigu horrelako prozesu batean irakaslea bere buruanen jabe egiten dara, ezta? Eta, praktika horri berak jarraitu aldu, klaustroak jarraitu aldu lanean bakarrik. Denborarekin ez gaituzte behar. Kurtzebarri ostean, galdera nagusiak izan ziren bi. Bat, eredua nola esportatu. 3 urte, kurso osoa, eskola batean, ez da esportagarria.
noragoaz. Beste eskola batera esatera 3 urte behar ditugu hemen lan egiteko kurso osoan zehar formazioan, hori ez da reala. Bai, orduan hori bazan gure kezka bat. Nola egingarri horrelako prozesu bat, iruditzen zitzaigun 3 urte oso ez direla egingarri. Eta bestetik baita ere nola erraztu ingeniaritza didaktiko hori, ez da? Claro, komplejua da. Saio asko egin genituen, tresna asko, erabili, sortu, egokitu, egin genituen, da iruditzen zitzaigun hori guztia pixka bat errazten, saiatu behar ginela. Horiek izan ziren pixka bat gure kezkak, ez da? Iruditzen zitzaigun modeloa bere horretan etzela eutxigarria. Egin behar genuen zerbait, egingarriagoa, ez da, realagoa. Eta gainzuri izan zen gure eredu esportagarriaren lehen saioa. Eta ginen, ikusten duzu, kamioia deskargatu genuen, Kurtzebarren ikasitako guztiarekin, eta hasi ginenan, pixka bat deskargatzen. Urtebete beranduago hasi ginen, ez zan izan Kurtzebarri bukatu eta gero gainzurira joan. Ez guia esportatzen hasi ginen bigarren urtean. 2007an hasi ginen ja gainzurin, baina gainzurin hasi ginen 10 orduko ikastaroa moduan. Orduan, Kurtzebarren kurso osoa izan zena, gainzurin izan ziren 5 saio presentzial. Bileko batean, pixka bat konzentratzen zirenak, ezta? Eta, saiatu ginen, eta guretzat aukera izan zen, Kurtzebarren funtzionatu ziguten gaia, gogoetak, tresnak berriz probatzeko. Kontuan euki, alare, abiatzen gehala gainzuritik. Zan edo, guk Kurtzebarren gauza asko ikasi genitun, gutxi gora bera irudikatzen genuen, nora joan nahi genuen, baina oinarritzen gara beti ere gainzuriren errealitatean. Beraz, eskatzen du, etengabe egokitzen joan behar dugula. Izan zen baita ere lehen urratsa Kurtzebarren erabilitako metodologia sistematizatzen hasteko. Eta baita ere ikerketaren emaitza berriz formaziora bueltatzeko aukera. Esan dugu formazioa lotu genuela ikerketarekin, guretzat aukera oso importantea izan da. Eta, hainbat arlo, gujungea pixka bat ikusten zeintzuk alderdi iruditzen zitzaizkigun esanguratsua, ikergai izan zitezkenak, eta gujungea gauzak idazten, eta gauzak aztertzen, eta pixka bat, horren buelta berriz ere eskolara bueltatzeko aukera ematen dut. Guretzat hori oso interesgarria. Enez asko luzatuko, pero gainzuri, mango jo guretzat, ezta? Uste dugu ardatzak eta sistematizazioa lortu dugula, edo, uste dugu identifikatu dugula, zeintzuk izan daitezkeen ardatzak horrelako formazioan, da gure helburua da horiek sistematizatzen lortzea, ezta? Uste dugu identifikatu ditugula prozesuaren urratsak, iruditzen zaigu abiapuntua ezinbestean diagnostikoa izan behar dela, hori da abiapuntua. Prozesua beti abiatzen da eskola bakoitzaren errealitatetik. Irakaslearen usteetatik. Irakasleak zer uste duen ahozkoaz, nola lantzen du ahozkoa, zer gauza egiten ditu, nola sentitzen da, abiapuntua dira. Irakaslearen hausnarketa ezinbestekoa da. Ikusi dugu moduan, aigea prozesu erreflexiboaz behin da berriz, horbat dialogikoa ditzen dio, hori da, elkarrizketa bidezko prozesua da. Hausnarketaren ardatzak, dira, pixka bat gu identifikatzen saiatu behanak, eta, hitz egin dugu askotan, ahozkoaren ezaugarriez, irakaslearen jarduna da, guretzat, izugarri garrantzitsua, eta asko zentratzen da formazioa irakasleak zer egiten duen. Eta irakasleak normalean bere burua aztertzen duenean, aztertzen du, ze estrategia erabiltzen ditu, nola jokatzen duen ikasleekin, zer egiten du irakasleak. Ahozko estrategia didaktikoak ere aztertzen saiatzen gara, ahozko generoak zeintzuk dira, interakzioa erdigune bihurtzen da, prozesu honetan. Ez da bakarrik, hori da lehenengo gauza, ez da, ze ahozko, zer pentsatzen dugun dela ahozkoa, ez da, eta askok identifikatzen dugu ahozkoa, honekin. Hau da, ahozko formal, baina monologal, ez da. Eta eskolan askotan formatzen ditugu, pentsatuz ahozko hau da, prestatzen ditugu ahozko aurkezpenak egiteko. Baina, klaro, deskubritu dugun lehenengo gauza izan da, hau dela ahozko bat. Baina ez da ahozkoa. Ahozko ak baita daude, ez da. Eta horrelako aurkezpen batean formatu behar ditugun bezala, formatu behar ditugu beste genero batzutan, baina formatu behar ditugu baita ere interakzioa. Eta interakzioa da, segurazki, eskolan, egiten da jarduerari garrantzitsuenetako bat, etengabekoa da. Irakaslea etengabe dago elkarrizketan ikasleekin,
eta ikasleak etengabe egon behar dute elkarrizketak haien artean, beraz, hori egiten ere, eta hori aztertzen ere ikasi behar du. Beraz, integrazio erdigunera dator, baita ere, prozesu honetan. Eta gauza, ikasleen ekoizpen gogoeta egin behar dugu, eta abar, hainbat tresna erabili ditugu, egunkariak erabili ditugu, sekuentzia didaktikoak erabili ditugu, eta hausnarketarako tresnak izan dira hemen oso importanteak, eta horiek badira, Olgaren bidez eskuratu genituen. Guri ere eman zigun web horri horren berri, eta guk ere kuskusiatu genuen, eta berari esker lortu genituen hainbat tresna oso erabilgarri, egokitzen joan garenak, hainbat txantilloi sortu ditugu, egin ditugun gauza bakoitza aztertzen juteko, lagun kritikoarena ere erabili dugu, bideoak sartu ditugu klasetan, baina beti ez dugu egin bideoaren bidez. Askotan, bideoa sartu gabe, beste lankide batekin, edo gustatorea, edo lagun kritikoaren estrategiaren erabili dugu, grabazioak egin ditugu, transkribapenak egin ditugu, eta transkribapenak erabili ditugu guk ikertzeko, baina eskolan lanketa proposatzeko ere, baina ez hori da bidez eraman genituen transkribapenak. Beraiek interpretatu eta handik estrategiak atera, eta beti balio du, realak dira. Guk grabatutako sekuentzia realak dira. Eta prozesuaren urratsak identifikatzeaz gain, pentsatzen dugu objektu argi identifikatu dugula. Gure ustez, ahozkoa berariaz landu behar da, baina ahozkoa eta arloa ere derrigorrez elkartu behar ditugu. Beraz, helburu bikoitzaren kontu hau guretzat oso importantea da. Edozein ahozkoa ez da bakarrik ahozkoarekin lantzen, ahozkoa landu aldugu ingurunearekin, matematikarekin, edo zerrekin. Eta kurtsogarri adibidez matematikarekin egindakoa horretarako oso interesgarri izan da. Ikusi ditugu klabe asko. Orduan, helburu bikoitzarena iruditu zaigu oso paso importantea, eta hori gure diseinuetan planteatu izan da. Eta, hori izan da pixka bat gure labur bilduta, ze prozesu egin dugun, nik uste dut interesgarri izan daitekela ikustea gainzuri nola bizi izan duen, zen gauza bada guzar kontatzen dugun, eta beste bada beraiek, nola bizi izan duten prozesu hau, enbolau ederrean sartu genituen eta sartu ditugu berriz ere, eta igual beraiek kontatuko digute, beraiek nola bizi izan duten prozesua, zer egin duten, beraiek 3 urteko prozesu bat egin dute, laburragoa, saio laburragoetan, baina baita ere 3 urte, eta beraiek kontatuko digute pixka bat, nondik abiatu diren eta nora iritsi diren. Lurdezek, eta gu gainzuri eskolakoa gara, gainzuri Urretxu Zumarran kokatuta dago, eta ahozko formaziorako esan genituen abiapuntuak izan ziren klaustro mailan genuzkan kezkak. Ikasleen ahozko ekoizpenak oso murritzak ziren, gela barrun. Gero ahozko hizkuntzan ikusten genuen esen aberasten eta oso ekoizpen pobreak izaten zirela, ez genuzkagun tresnarik neurtzeko, ikaslek aukera gutxi zeukaten gelatan hitz egiteko, tradizioz beti idatzizkoari garrantzi gehiago eman izan diogu, eta gure unitatek edo sekuentzia didaktikoak idatzizkoaren inguruan eta genero lanketa idatzizkoari beti garrantzia handiago eman diogu. Eta orduan ikusten genuen, askoa genuela formazioa jasotzea eta ahozko lanketa kurrikulumen barruan sartzeko pausoak eman behar, hasi behar genituela. Eta horrekin kontatu genuen Irale formazio saioarekin, Miker taldekin, harremanetan jarri ginean, hortan hasteko. Formazioa nahi genuen, nola txertatu gure kurrikulumean, hizkuntza barruan, ahozkoa ere. Nola egiten zen ahozko lanketa eta hortarako ereduak aztertu behar genituen, baita ezagutu ze printzipio metodologikoan oinarrituta egon behar zen,
Eta gero, iradokizu metodologikoa kontuan izan da, hasi behar ginen, sekuentzia didaktikoak, ahozko saioak antolatzen, kasi behar genuen, ondoren ebaluatzeko eta aurrerapenak edo aurrerakuntzak egin ahal izateko. Eta ezinbestekoa zan ere, ahozko genero, testu genero ezagutza bere ganatzea. Guk eskolak egin duen ibilbidean 3 urtetan egin dugu. Bueno, lehenengo urte. Lehen esan duten bezala, 3 urtetan izan da gure ibilbideak. Lehenengo urtean, ahozko hizkuntza trebetasuna garatzea izan zen, tarako, eta praktikatik abiatuta eskolako lehenengo saio honetan, lehen esan duten bezala, gu zelekutan eta nun geunden, aztertu genduen, eta horrengo bigarren urtean konpromiso batzutara edo iritsi ginen. Eta bigarren urtean izango zen sekuentzia didaktikoak sinatzea eta praktikan jarri egituen. Eta horrek dana kontutan izan, irakasleengan sortu behar genduela jarrera egokiak, ezta? Eta ikasleen diskurtsoa nola eragiten den aztertzea. Lehenengo urtean, hasi izan zen batez ere teoria gure praktikaren diagnostikoa egin, zer egiten genuen, nola lantzen duen ikasleekin, hortarako esan duten zela, Kurtzeberri bezala, zikloka banatu ginen. Alde batik aurre hezkuntza, eta bestetik lehen zikloa, baina lehen zikloa, bigarren zikloa eta hirugarren zikloa lauetan jarri ginen uste. Eta hor, ikusi zea ahozko ekoizpena egiten zituzten, eta hori dena jaso ondoren, beraiek azaldu ziguten teoriak. Eta tresna didaktikoak eskuratu eta praktikak diseinatzeko. Printzipio metodologikoa jaso ginuzten, eta gero gure artean, gure lanketa nola egiten genuen, kontrastatu, eta hori nola hobetu genezak genuen. Eta hori ginen ondoren, zikloka konpromiso batzuk hartu ginuzten ahozkoak pixka bat preparatzeko edo kontutan izateko. Eta azkenik 3. urtean, idazko ikasturtean, sekuentzia didaktikoak diseinatu genituen eta implantatu eta grabatu. Baina esan dudan bezala, lehenengo 2 urtetan klaustro osoak parte hartu genuen, baina idazko ikasturtean klaustroa 2 lan desberdinetan hasi ginen, batzuk ahozkoa lantzen, eta beste klaustroaren erdia, HNB-tik 4 urteko hobekuntzaren plana garatu egin behar zen, eta hor, biak neko lotuta daude baita ere ez. Eta horrela, zikloka lan egin du. Alde batetik, 2 taldeetan zeudeten ziklo desberdinetako irakasleak, eta ahozko taldean geudenak 2 talde egin genituen. Bat, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloa, eta besteak 2. eta 3. zikloa. Eta gero azken bakoitza gure lana egin ondoren, klaustro aurrean azaldu genien gure lanketa. Eta pasadan ikasturtean egin genuen sekuentziaren diseinua ahozkoa lantzeko gelan eta grabazioaren ondorengo formazioa 2 helburu hartu genituen, bai hizkuntzakoa eta ingurune arloetakoa. Eta egin genuen lehenengo maila baten eta bestea 6. maila. Diseinatu genituen denbora baten, momentu horretan gelan egiten ari ginen jardueran inguruan, eta grabazioaren zatiak
Mikel taldekoekin eta grabazioaren gainean hausnarketa egiteko hausnartzerako puntuak eta atalakin bajun ginen ikusten genuenari buruzko hausnarketak egiten eta gure formazioa eta gure galderak eta gure kezkak eta gure aurrera jarritzeko bidea funginan egiten eta horrek eraman gintuen konpromesoak birformulatzeko eta aurrera jarritzeko. Ikusi genuen grabazio horietan benetako praktikan egiten, ondo dakiguna egiten, indarguneak zeintzu ziren, ikusi genituen ikasleen implikazioa, ikusi genuen ere gelan sortzen dan giroa, irakasleek nola bere interbentzioan ze estrategiak erabiltzen dituen batzuk ikusten ziren, baina baita ikusi genituen zer dagoen hobetzeko ahozkoan, bai hobetzeko produzioak, bai eskuartzeak ere ugariagok egiten, baina horrekin joan ginen denok ikusten eta hausnarketak eta gogotsuak bihurtzen. Sekuentzia hori egiteko irizpide batzuk hartu genituen kontuen. Irizpide horiek betiz izaten dira, ikasleak zer dakitenetik abiatzen gara, ez? Eta hor du nokia pausoak aurreatzen. Irakaslearen estrategia diseinatu, guk jarduera bakoitzean ze estrategi edo zer landu behar dugu. Eta hori diseinatu. Ikasleen arteko elkarrekintza bultzatu, gure dana, beraien artean ere, lantxoak edo antolatzea. Eta espazioa, nun egingo dugun, ze gelatan, eta ze gaietan landuko dugun. Hizkuntza eta ingurune hartu ginen bilgune horietan. Eta, baita ere, beste lanketa bezan zen, komunikazio arauak ezagutzea eta aplikatzea, ez? Beste jende baten aurrean, hitz egin behar dugunean, azaldu behar danean, erakutsi begira begiratu behar dela, askotan rumea badak nahi bitzen dian, ez? Aldabira begiratzen egiten, edo irakasle hori begiratzen digute zerbait kontatzen ari dinean, niri badakit beste kontatu behar dizu, zuke esan nahi dizuna, ez? Hori estrategia ere baita aplikatu. Eta azkenean, hausnarketa bat edo autogolazio batean trebatzea. Eta, hemen bai laguntza eman ziguten, sekuentziak diseinatzerakoan, ze urratxe mamar genduen, txantili batak laguntza izan genuen, ez? Hortarako, Karmel egon izan gurekin ekarri zigun. Eta hor ikusten dezute txantiloia, eta horra sartzen da, ikasle maila, ikasle kopuru, irakasle, hori gero, betetzen joan ginen, ez? Ze eduki dagokien, helburuetan, hizkuntzari dagokizkionak, zer lortu nahi dugun, hori oso garbi eta umei ere azaldu, beti zertara guatzen, ze ari geran prestatzen, deskubarpena, materiala, taldekatzea, nola landuko duen, talde handian, talde txikian, eta niretzako izan zen, zerbait ikasi asko gaina, irakaslearen estrategiak, ez? Eta hori da pixka bat oso kontutan izan behar duguna, lantzen ari geanean, edo sekuentzia hori lantzen ari geanean, ze galdera mota egin behar ditugun. Galdera esan duten bezala, egia galdera irekiak egin badizkigula, homek beraiek ere erantzunak, eta bai ikasle eta irakasleen artean harreman bat edo sorrei daiten ez, askotan erantzuan duguna diskurso bakarra egiten dugu. Eta baita ere, denbora eman behar zaila ez, hortarako hitz egiteko umein.
Eta, eta sekuentzia ditu dugu urratxak, eta gero ja sartuko ez pixka bat, nire lehenengo, esan duko zuen ez da? Gauzan adibidez, lehenengo mailakoena ez, nahi genuena. Hor ikusten duzu bezala, lehen utzi zegoen da gero betetzen ginen ez. Niretzako oso garrantzitsua izan zen baita ere hau lantaldean egitea ez. Txantilia betetzerakoan ez norbera bakarri betetzea baizik taldean. Eta beti ere elkarri lagundu egiten geraz, ez dauzkagu denak berdinak eta ez dugu era berdina lantzen, baina ez duena balio lehen horrak esan duen bezala galdetu eta harrekin zuhun lan bera egitea, baizik denon artean erabakitzen badugu edo ikusten badugu, gero tutoriak egingo du bere era landuko du, baina ja pixka bat edanon artean eginda lan bada. Eta egia esan da, txantiloi honek asko laguntzen du modulo bakoitzan edo momentu bakoitzan ze landu behar dezun eta hortara zuzentzen, zera zabaltzen dira. Askotan galdu egiten gara, azten gara hitz egiten da astutzen gara zertan ari gara, ez? Eta modulo bakoitzan edo jarduera bakoitzan zer landuko dugun, zer denbora eskeniko dugun, eta hor, azkenean sartzen direnean irakaslearen estrategietan ikusiko dituzuz zer galdera mota egingo dugun. Eta adibidez, irakaslearen estrategia, lehenengoan adibidez testu inguruan ez, gogoratzen duzu egiazko mozora nolez izan zen, eta pixkatik eta beraiek parte hartzea ez. Hori da, lehen hezkuntza gure gaia izan zen inauteriak lehen hezkuntzan. Adostu genuen haur hezkuntzakoak eta lehen hezkuntzakoak gai hori interesgarriena izango zelako. Interesgarriena, momentu hortan inauteria ziren eta eskola mailan denok gai berdinaren inguruan ospatzen ditugu inauteriak. Orduan haur hezkuntzakoak ere zerbait egingo zuten, ikasturteorteko inauteriak lantzekoak izan ziren, eta hango personaiak eta hango ohitura batzuk eta ezagutuko zituzten, eta orduan gurea zen beraiei azaltzea inauterietako personaien deskribapena. Girotxi, hau izan zen. Hortarako, girotu ginen, lehen esan dizuedan bezala, horrezagun batzuk atera egin uzten, hortarako grabaketa bat egin genuen, netzako oso politia izan zen, ez? Pixka bat egiazko personaiak nola ze mozorro zera baten, eta grabaketa hori egin ondoren ikusi genuen, ez? Eta horrela kontatzen badugu 5 urteko horrek, ulertuko dugu ez esan nahi dugun? Eta berek ziru konturatu ziren, ez? Beraiek hitz egitzuen moduan, azalduzten moduan, ez zutela ulertuko, ez? Eta ia bertzeak zeuden, ze hobetu behar gendun, da beraiek ziru konturatu ziren, hitz egin badugu, horra begira. Politia goz, hitz egin behar ez da, lasaiago hitz egin behar dugu. Eta horrela, hortik abiatu ginen, eta izan zen beraiek atera zuten gauz bat, ez? Bere akatsak beraiek aurkitu zituztela. Eta gero poliki-poliki hori hobetzen juteko, aurre testuak, hori asko pertsonaiak, grabazioa, gero ereduak eman, ereduak lanketa egin genunean, nik eredu txarrak ematen dizkien, eta gero, beraiek seitu konturatzen zinez, gizki zegoela eta ber nola hobetu behar gendun, azaltzerakoan personaia ze ordenara behar gendun, ze lexikoa, ze adjetiboak, eta gero baita ere, ez linguistikoa dira, ez zerkendu, ez dugu poste bat bezala, eskoak ere erabili behar direla, edo seinalatu, gure gorputzean, begiradak, eta gero azkenik, grabazioa egin ondoren, hausnarketa bat egin duen, eta autoebaluaziorako. Hausnarketa izan zen pixka bat, eta autoebaluazioa emozioa kontutan izan da, ez? Ez gondura bezki egin zuten, nola sentitu ziren beraiek. Eta, azaltzen
etortzen ziren, batzuk gehienak urduri izaten zuten, txikien aurrean zeudelako. Baina, orokorrean nahiko gustora ziren. Eta 6. mailan egin genuen ahoko saioa izan zen ingurune gaiaren barruan Europa lantzen ari ginela eta Bigarren Mundu Gerrari buruzko azalpena edo kontakizuna 5. mailakoi egitea izan zen gure testu inguratzea. Hasieratik esparru partekatu horretan oso inplikatuta egon ziren ikaslek eta motibatutak eta gu kontakizuna egin izan bagenuen hartu genuen momentu horretan egin genuen Zumalakarregi museora bizita aurretestu bezala han ikusitakoa kontatu behar zuten eta hori izan zen egin genuen lehenengo grabazioa. Eta handikan ikaslek kontrastatu zuten beraiek egiten ari ziren kontakizuna eta museoan entzun zutenen artean. Eta hor konturatu ziren zenbait gauzak zekizketela egiten, ze beraiek egin zutenean taldeka prestatu zuten azalpentxo hori eta elkarren artean laguntzen zuten aria juten hori konturatu ziren zekitela egiten, baina konturatu ziren edukia faltatzen zitzaiela, ez zuten bestei begiratzen, ez zuten bere gorputza ondo kokatzen, zedanak arbela edo paretan pega eginda zeuden, eta konturatzen ziren museoko begiraleek edo laguntzen zutela ezekitenari eta egiten zituzten galderei aurre egiten. Eta orduan, adostu genuen guk 5. mailakoei azalpena eman behar bagenien ze puntuak hobetu behar genituen eta hori izan zen gure ahoko sekuentziaren abia puntua. Horrek bultzatu gintuen inplikatzea, gogoak izateko, lana egiteko jarrera oso egokia hasieratik izateko. Eta orduan oso importantea izan zen sekuentziaren zehar guk egin genuen planifikazioa eta ikus dezakegu bezala ze helburua eta helburu hori lortzeko ze pausok eman behar dugun eta ze estrategiak ahokoari dagozkiona kontuan izan behar genituen guri laguntzen ziguten irakasle bezala, baina eske beste aldetikan ikaslek ere bere planifikazioa zeukaten eta planifikazio horretan beraiek bazekiten momenturo zertan ari ginen eta zein izan behar zen. Gure prestakuntzaren helburu alde batetik Bigarren Munduko Gerrari buruzko edukiak eta lexikoa eta informazioa eskuratzea eta bereganatzea eta beste aldetik zen ahokoari zegokion kuadroi. Ez bakarrik eduki kontzeptualak edo inguruneko gaiari buruzko, baizik eta ahokoaren eduki berriak zeintzuk izan, berriak edo kontuan izan behar genituena zeintzuk izango ziren eta horrekin pentsatu beharko genuke gaia ze atalak nola egin sarrera, nola egin atal batetik bestera, nola eman hitza, nola ziurtatu entzulek ulertzen edo jarraitzen ari zirela gure kontakizuna eta hori jun ginen denon artean, lehenengo bakarka, talde txikia, talde handian, modu kooperatiboan osatzen. Eta lortzen genuen informazioarekin egiten genituen buruko mapak, egiten genituen eskemak, bai arbelan, bai papelan, bai hormirudiak, eta euskarri idatzia oso importantea izan da gure azalpenerako.
Ahokoa, 6. mailan adibidez, euskarri idatzia izatea oso baliogarria egin zaigu. Ziurtatu da, sekuentzian zehar ikasle guztiek parte hartu dutela, ze egon dira, ez azkenengo produzioan edo 5. mailako etorri zirenean momentua baizik eta sekuentzian zehar parte hartu dute taldean eta gero egin dugu jarduera guztietan parte hartu duten eta ziurtatu dugu danek bere mailara egokitu duten lan ezberdina zeuden banatutak. Orduan, gaitasunak eta aniztasunak kontuan izan dugu egokitu ditugu ikasleen mailara. Posiblea da, eta denek ikusi dute, momentu horretan ikusten dira gelako 4 taldek, erabaki genuen zatitzea azalpen edo kontakizuna 4 ataletan. Orduan, talde batek egiten zuen aurkezpen lehenengo taldeak aurkezpen orokorra, eta bere interbentzioa bukatzen zuenean ematen zion hitza 2. taldekoari. Eta horrela, bukaeran ja, agurra edo eskerrak ematen zuen. Asko ensaiatu genuen, eta orduan gure formazioan ikusten edo begiratzen genuenean hausnarketa egiteko gure grabazioaren gaineko gogoetak ikusten genuen, batzuetan oso ensaiatuta daude, diskursoa batzuetan ez da oso naturala, falta diran errekursoak, baina hori oso kritika positiba bezala hartzen dugun, ze umek edo ikasleek ez daude ohitutak besteen aurrean hitz egiten, nire kasuan gertatzen den bezala, ezta? Orduan, praktika behar da, eta hori da alde batek, sekuentzia deitzen dugu. Lan bat bukatzen danean, gelditzen diran hausnarketan ondorioak eta hobetzekoak, hurrengo sekuentzian eta aukera asko behar dira. Guk adibidez egin genuen hausnarketa ikasleekin sekuentzian bukatzerakoan, importantena izan zen oso gustura sentitu zirela hasieratik. Sentimentuak, hori, pozik eta gogokin eta oso jakin minarekin eta gogokin grinarekin. Baina konturatu ziren ere asko hobetu zutela aurretestutik, lehenengo Zumalakarregi museoan ikusi genunari buruz, gero, 2. Mundu Gerrari buruz, zekizkiten esaten arte, eman zuten urratsa konstientea egin ziren ikasle. Eta hori danak oso importantea. Konstiente egin ziren, begiratzen zutela, ausartu ziren ere galderak egiten, baina, galderak egin zuten, pizkatko garrapatzea bezala, ez da, baina, ze ordutan hasi zen 2. Munduko Gerra eta ze urtetan bukatu zen, klaro, 5. mailakoen, baina ikusi genuen, hori ikusten duzuen bezala, dauzkagun mapak, dauzkagun mapa konzeptualak, muraletan, dauzkagun sekuentziak zehar eduki guztiak, dauzkagun baita hizkuntzarekin ez da ikusten, baina kartulina naranjan dago, hori begiratu, poliki itxegin, errepikatu, hori baita ensaiatu genuen, berrezan, baina zuten begiratzen asko. Beraiek ere, bolatxerakoan konturatu ziren, hitz esan zutela. Eta nola egin behar duten, hori bere moduan, bere hitzekin. Orduan oso konstienti izan ziren, bere ganatu behar dutela beste modu batez, ez buruz, ziurtasuna bila zebiltzaten. Baina, horrekin esan nahi dut, egon dira hobetzekoak eta ikasle konturatu ziren eta gero guk ere gure formazio saioan. Eta egiten dugun balorazioa, 3 urtetako balorazioa oso positiba. Eta oso positiba batez ere
irikitzen dizkigutelako aukerak, gu geuk izateko, ardatza sentidu horretan, ez da, ze behar dugun, ze utxuneak dauzkagun, eta gero jotzea, behar dugun, tokietara hori betetzeko. Oso importantea ikusten dugun, irakasleen esku hartzea, diseinatzea ezinbestekoa da, grabazioan ikusten den nahi gabe, ni neukan altavoza, mikrofonoa. Orduan, gehien entzuten dana da nire ahotsan. Baina ez ubek hitz egin ez dutelako. Baina, uste dut, baina igual gehiago baita. Baina, bueno, oso importantea da diseinatzea, eta diseinuan 3 pausoak, zer nahi dugun, nola egingo dugun, eta zer estrategiak erabiliko dugun, ondoren, aurrera. Modu honetan, irakaslea da gidaria, da adosten duena, ikaslekin helburuak, iradokizunak egiten duena, berformulatzen, bidera eramaten. Eta bestaldetik ikaslek, beti dakite zeri buruz hitz egiten ari dira, zertarako, nola, kontrastatzen dutela, hobetzen dute, eta gero hartzailea, segun zein dan, hori ez da hasten. Eta diskursoa koherente izaten ere laguntzen diete. Eta bestaldetik emozioak eta sentimentuak oso positiboa sortzen dira horrelan. Eta formazioan hori lagundu digute, hori aztertzen jarraitzeko beharra, trebatu behar garela sekuentziak antolatzen eta sistematizatzen lan egiteko modu honetan, eta zabaltzen joan arlo guztietara eta aldan tokietara. Eta hori, ahozkoaren diseinuak ziurtasuna ematen digu, ziurtasuna batez ere, pentsatzen dugulako zertan ari gara zertarako eta zer hobetu, eta eskatzen duela hori, gelako espazio antolamentua egokitzea aldan neurrian, eta Karmelek azkenengo hitzak. Bueno, ondarriz batzuk, pixka bat borobiltze aldera, ezta? 2 prozesu egin ditugu, neuraldi batean, eta konturatu gara lehen esan dudanaren arira, ezta? Ahozkoa oso konplexua dela, hori da ikasi dugun lehenengo gauza bat, ahozkoak daudelako, eta nahi baldin badugu eskolan ahozkoa landu, ahozkoak landu behar ditugu. Beraz, badakigu ahozkoa konplexua dela, eta konplexutasun horri eman behar zaio trata ere, ezta? Ikusi dugu baita ere, ahozkoan hainbat ikerketa alderdi daudela, eta saiatu gara hainbat alderditatik begiratzen, baina ahozkoak hainbat begira da, provokatzen ditut, hainbat alderdi uzten ditu agerian. Batzuk badaude generoekin lotuta, baina beste batzuk badaude emozionalidadearekin lotuta, eta horri ere heldu nahi izan diogu, eta beste batzuk lotuta daude ahozkoa eta arloa nola uztartu, eta horri ere heldu nahi izan diogu, eta, bueno, en fin, ikuspegi askotatik, ezta? Eman digu parada ahozkoari begiratzeko. Heldu zaigu pasionantea dela. Bueno, gu maiteminduta gaude ahozkoarekin. Ikusi dugu zeintzuk izan daitezkeen ahozkoaren formazioaren fokoak, eta, bueno, foko horien arabera saiatzen gea bideratzen formazioa, baina beti ere eskolako irakasleek ikusten dutenaren arabera, ezta? Ikusi dugu baita ere irakasleak bere didaktika aztertu egin behar duela, eta hortik abiatzen dela prozesua ezinbestean, eraldaketa lortuko badugu. Eta guk prozesu honekin lortu nahi duguna eskolaren ahozkoa lantzeko eraldaketa da. Eraldaketa ez da egongo prozesu konstientea ez baldin bada, eta ez baldin bada abiatzen irakaslearen beraren didaktikatik. Hori oso argi ikasi dugu. Eta ikusi dugu baita ere hainbat urrats
egin behar ditugula, eta urratxo horiek zeintzuk diren ere, jungla, pixkatxo bat, irudikatzen. Zer esan formazio ereduaren ezaugarri ez, ezta? Iruditzen zaigu formazio eredu gogoetatxu hau dela oso malgua. Abiatzen baldin bada eskolaren errealitatetik, ikastetxe bakoitza bere errealitatetik abiatzen baldin bada, egingo du bere bidea eta iritsiko da iritsi nahi duen tokira. Zegu ez goaz recetario batekin eta ez goaz, ez dugu, aurre ikusten dugu zein izan daitekeen formazio teorikoa, baina bakarrik aurre ikusten dugu. Guk aurretik pentsatzen duguna ez dauka zertan izan gero egingo dena. Eskola bakoitzak egingo du bere prozesua. Alde horretatik malgua da, abiadura ere malgua da, ze berriz diot, eskola bakoitza iritsiko da iritsi nahi duen tokira. Irakasle bakoitza iritsiko da iritsi nahi duen tokira. Eta ikusi dugu oso argi, batzuk iritsi nahi dutela oso urruti eta beste batzuk ez. Alegia, eskola guztiak dira oso askotarikoak. Oso heterogeneoak dira eta bakoitza iristen da iritsi nahi duen tokira. Nik ez daki zenbateraino esan dezakegun Kurtzebarri osoa eta Gainzuri osoa iritsi dela alaina. Guk hori dana egin dugu eta bakoitza iritsi nahi duen tokira. Beraz, oso malgua da. Lehen esan dudan bezala, konplexua ere bada. Ikusi duzue, urrats asko daudela, bitartean estrategia asko, hausnartzen dira pauso guztiak, lana bada, eta lan egin nahi duenak egin dezake lan asko eta lan oso sakona. Aberatsa iruditzen zaigu izugarri, eta iruditzen zaigu oso errealista. Olgak ere planteatzen zuen, horrelako formazio bat dela erreala, errealitatetik, esperientziatik, bakoitzaren izatetik abiatzen da, eskolaren izatetik abiatzen da, eta hori bera eraldatzen du. Gure elkarrizketak prozesu horretan zehar dira oso realak, oso kokatuak, ez gabiltza ezagin nondik. Oso importantea gure ustez, eta unibertsitatetik gatoz, oso importantea triangelu honen garrantzia, ez da? Triangelua osatzen da formazio iraunkorraren, ikerketaren eta hasierako formazioaren artean. Guretzako hau izan da, bizitza eman digu, lehen esan dugu, ez da? Arantxak askotan esaten du Kurtzebarrek bizitza aldatu zigula, eta neurri batean egia da. Ze bihurtu gara oso konstiente errealidadet edo triangulo honen garrantzia, ez da? Guretzat momentu honetan ezinbestekoa da, hasierako formazioan egoki eta esanguratsu ibil gaitezen, ikerketa egin behar dugu formazio iraunkorrean, triangelu hau ezinbesteko, eta ikusten duzue, geziak nahi da, eta gezi hau ez dira lekuz mugitu. Gezi horiek bi norabidetan daz. Gure ustez, ezinbestean, harreman hori izugarri importantea da. Unibertsitate eta eskola lotura izugarri importantea da. Iruditzen zaigu, guk unibertsitatean etorkizuneko irakasleak prestatu behar baldin baditugu, ezagutu behar dugu eskola, ezagutu behar dugu eskolako errealitatea, ezagutu behar ditugu eskolako irakasleak, eta elkarrizketa ezinbestekoa da, guztion artean. Eta oso importantea baita ere, formatzailea etengabe egokitzera behartuta dagoela, ezta? Eta gaur Olgak formatzailearen gainean egin duen deskribapen horretan, izugarrizko erronkak, ezta? Guk egingo dugu gure buruaren prozesu gogoetatxoa, ezta? Eta erabaki behar dugu, ea badakigun azaleratzen irakaslearen usteak eta teoria implizituak, ez dakit, ea empatia giroa benetan sortu bete dugun, ezta? Eta hauek dira gure erronkak, hauek esango dute. Edo ote dakigun lan egiten, banakoaren eta taldearen garapen zona hurbil horretan, ezta? Jarri dizkigu item oso potoloak, ezta? Baina egia da, gure erronkak horiek direla. Gure formatzaile izaera, etengabe gainera zalantzan jartzen dugun zerbait da, guretzat oso importantea da. Ez bakarrik formazio iraunkorrean, baita ere hasierako formazioan. Esan ere esan behar dugu, gure ikaste prozesu baten emaitza bat da hau, ezta? Eta gaur egun praktika gogoetatxoaren kontu hau bihurtu da gure bide lagun. Ze praktika gogoetatxoa egiten dugu formazio iraunkorrean, baina egiten dugu baita ere hasierako formazioan. Gure ustez, izugarri importantea da, eta pentsatzen dugu
formazioa esanguratsua izan den eta efektiboa izan den, hori dela bidea. Eta guezin ere gure hezkuntza programan oso importantea da. Naiz eta behar bada ez ditugun pauso hauek guztia, baina han ere saiatzen dira oso sistematikoak izaten eta gure ustez asko ikasi dugu, gure ikaste prozesu baten emaitza da hau guztia, eta hori, uste dut horrekin laburbildu aldugula apur bat. Nahi badezue galderaren bat, edo zalantzarik, edo proposamenik bat emaukazue, barkamen askatzen dizuet PowerPointaren kalidadearen gatik, Oso txukun zion, Bakoitza zion bere tokia, baina. Andrea, bada euskaldera etxea da. Bi dauz, bi egemikerri eta zera diate. Erabilitako txantilloiek evaluazioa kontemplatzen dute. Eta bigarrena, prozesu osoan zein momentutan ebaluatzen dira emandako pausuen garapenak, eta nola, igualarra eskari izan da eta hainbat txantilloi erabiltzen dira, ebaluatzeko ere erabiltzen dira txantilloi. Prozesuan zehar, hainbat erabiltzen ditugu. Hombre, badaude galdera klabeak, ez da. Segurazki aplikatzen direnak egiten ditugu askotan eta da, zerekin gelditzen zara, eta horrek balio du ebaluatzeko urrats bakoitza, egiten dugun gauza bakoitza. Zerekin gelditzen zara, zer aldatuko zenuke, eta zer kendu behar bada. Kendu da behar bada, baina zerekin gelditzen zara, eta zer aldatuko zenuke oso ebaluatiboa da, eta balio du edozein urrats ebaluatzeko. Eta guk hori erabiltzen dugu etengabe, unibertsitatean ere bai. Zean ere, ebaluatzen dugu egiten dugun oro. Horro suposatzen dugun guztiarekin. Ez dakit horrekin erantzuten dudan, ala ez. Ebaluatzen da, ahozkoa ebaluatzearen, ebaluatzea ezinaren mito hor dago, irakasleok uste, ahozkoaren inguruan daukagun usteetako bat, hain zuzen behixe da, ezin dela ebaluatu ahozkoa. Hori ez da horrela, ahozkoan baldin eta finkatzen badira helburu oso zehatza, hitzaldia hasi eta bukatu, ikusi Lurdezen nola kontatu denez. Batek orkesten du eta bestea bukatzen du eta bitartean doaz, begirada mantentzen. Eudioten gaia hasi eta bukatzen. Kontxo, horiek baldin baditugu langai, ditugu horiek beroiek ebalagai. Orduan, egiten dugu txantilletxo bat horiekin eta horiek olatzen dira. Kontrol zerrendak. Kontrol zerrendatxo bat, da egitea, zartzelatu dugu... Adosten dira kontrol zerrendak. Jakin dakigu oskoa da oso komplexua. Hartzen duela berbasko komunikazioa, ez berbasko uniberso guzti hori. Hartzen duela solaskide bat aurrian daukasuna. Hartzen du, eta orduan, ezin da bat dena batera landu, eta noski ezin da dena batera balatu. Orduan, ahozkoa zer da? Pixkanaka joatea hautatzen, ahozkoa den gauza guztiretik joan hautatzen, eta horiek lantzen, eta horiek ebaluatzen, eta horiek ze falta da eskolan? Horien planifikazio bat, horien sistematizazio bat, horiek... Ze ahozkoa egiten da eskoletan, klaro egiten dela, geroz da gehiago egiten dugu, denok. Falta zaigu, nik uste dut, batetik, sistematizatu, programatu idatzian hain ondo egina dagoena, pixka eta ahozkora ekarri, eta bestetik holgak esan duena, ez da? Reflexio gehiago ahozko hizkuntzari buruz. Ze hitz eta pitzari gara, baina gutxi lantzen dugu oraindik ahozko gogoetatxua, ez? Beitu, Lurdez esan duena nire ustez funtsezkoa da. Nola konturatu ziren nebiak zelan hobetu zuten aurreteztutik ondotezku da. Hor daukagu ja. Inkluso daukagu autoebaluazio bat, ez? Orduan, ahozkoaren ebaluazioari dagokionez, nik uste dut, sekuentziak egiten ditugunean, hartaratzen ditugula xede batzuk, ahozko xede batzuk. Horiek dira ebaluagai bihurtzen direna. Zenbat eta gutxiago eta zehatzagoak eta konpartituagoak hobeto. Hori batetik, eta bigarren galderari dagokionez, ia prozesuan
prozesuan zehar, ez da prozesu luze honetan, irakasleekin egoten garen prozesu luze honetan, ez pentsatu egoten 3 urte egon gara, baina ez gara eurekin astero jarri. Lehenoko 2 hilabetetan igual jartzen ginen, 15an behin, 2 ordu, normalen 5-7 zazpiretara, edolakon bat, eta gero urtean zehar, urtarrietik horrela, ian behin egoten ginen. Baina eurek zeuden lanian, eurek kabuz, gurekin zeukaten posta bidezko erlazioa, nola genekien guk nun zeuden eurak? Lanean jarrita eurakin, asko jarri gara eurakin. Zikloka antolatuta genuzkan, orduan joaten ginen eta zikloko irakasleekin hitz egiten genuen. Nola doa, nola zoazte, zezentasun daukazue, pixkat ikasten ikasi, hain takian potian da ebigun hori, hoxein, ze falta zaizu, hau formazio beharra daukazu, nik edamango dut taldera, beste taldeak ere esaten zuen, hau behar dutela esaten didate, hitzaldi bat antolatzen genuen, bai? Eta orduan, pixkat eraiki, ko-konstruir esan du, Olga, eta hori da, hoxe da, prozesuak ikusi zer falta da, eta gu, zelan lagundu dizia dugun irakasle horiei, Eta orduan, denbora guztian zare binaka egiten, lana, eurak eta zu. Ez da, eta orduan zertzen da beste harreman bat, beste gauza bat, beste zerbait dala benetakoagoa, eta guk uste dugu emankorragoa ere bai, ez? Guzi, hauek ausartu dira ondatortzen, ez? Ez da gaxa, Ez nik uste dut, bai izan da oso, prozesua da oso dialogikoa, emandako pausuen garapenak ebaluatzen dira eurekin gauden neurrian. Kontuan euki, konpromisoak ere identifikatu direla, beraiek hartu dituzte konpromiso horiek zikloka, eman diote haien konpromisoen berri klaustro osoari, klaustro osoaren konpromisoak ditugu, berrikusi egin dituzte, ebaluatu dute ea zeintzu bete dituzten, zeintzuko erronka gelditzen zaizkien, zan nahi dut, prozesuan zehar egon dira momentuak non beraiek ebaluatu ahal izan duten garapena nondik nora joan den ikusi dute eta verbalizatu egin dute, eta hori da importantea. Horren gaineko gogoeta egin eta gainera azaleratzea eta baita ere ziklo bakoitzak klaustroaren aurrean aurkeztea. Gure ustez hori oso importantea zen. Zikloka lan egitea oso ondo dago, esaten duguna eta egiten duguna esanguratsu bihurtzen du, danokailea, etapa berbera, aurrera adina, gure lantzen egian edukiak parekoak dira, baina gero oso importantea da begirada hori guztia klaustroan. Guk uste dugu klaustroak eduki behar duela ikuspegi osoa. Eta jun behar baldin badugu klaustroaren, ahozkoaren kurrikuluma hitz egin dugu eskolan askotan. Nola joango garen guztion artean ahozkoaren kurrikuluma eraikitzen, begirada osoa behar dugu. Danok elkartu behar dira ikusteko, bakoitza zeikin nahi garen, eta guztion artean ze norabide hartzen ari garen eta guztion artean ze osatzen ari garen. Ikuspegi integral hori, ezinbestekoa, hortik puzleen eta irudia. Guztion artean egin dugu osotasuna, taldetan lan egiten genuen, eta guk genuzkan ardurak, banatu egiten ginen, eta bakoitza juten zan batekin, eta guztion artean bageneukan ikuspegi osoa. Guk bageneukan ikuspegi osoa, eta beraiek ere bai, ze bakarka egiten zutena, zikloan kontrastatu behar zuten, eta zikloan egindakoa talde osoan kontrastatu behar da. Eta uste dugu horrek ematen diola integridadea edo osotasun hori ez. Uste dugu bai ez joan direla ebaluatzen. Beste galdera dago, zuriko entzako. Jakin badakit ez dagoela formula magikorik, baina nola lortu zenuten klaustro osoa inplikatzea? Lehen esan dugun bezala, lehenengo 2 urteetan klaustro osoa inplikatuta egon ginen, eta orduan formakuntzako orduak erabili gintuen hortarako. Asteartetan egiten ditugu 2 ordu, 4:06 eta 3 hilabete baten, edo esan duten bezala, urte bakoitzen 10 orduko saioak ziren, 10 ordu beraiek etortzen zirenak, baina tartekatu egin duna, aste batean beraiek etortzen ziren, ogan bat edo bi lantxoa usten zigun guri, eta gero zikloka lan hori lantzen genuen, hori da modua. Gurelako orduen barruan, edo gure lan orduen barruan, jartzea formakuntzak.
Lehen esan dudana, ala ere oso malgua da. Guztiak, aldi berean, klaustro guztia, bakoitza iristen da nahi duen tokira. Baina batzuk ez duela nahi, ez du esan nahi besteek ez duela behar. Bideak topatu duten dira. Gero bakoitza bere bideratzen. Bakoitza bere bideratzen. Batzuk garbi bai ikusten dago, beste batzuk ez. Dana garbian zaila da. Ez dugu aurkitu klaustro perfecta. Atigura guai. Baina ez dugu importa. Ez da ezin bestekoa. Azken galdera bat ere badau, ez dakit zeinentzatan edo danantzatan, edo erreflexiorako galdera bat. Ez genduke hasi behar gure ikastetxeko testu liburuak aztertzen? Zema posten naizen galdera hori izan da. Bueno, testu liburuena da, egon gintezke igual 8 arte edo, ez? Baina, ez gara ondo. Eskola guztietan tenemos saioan. Claro, es que eskola da jarduera bat egiten dana. Irakasle batekin, ikasle multza, testu liburua tartean dagoela, testu liburua edo Biblia, ez? Eta, bueno, hori oso aztertuta dago beste toki batzuetan, testu liburuak ez dutela bermatzen derrigorrez, halako metodologia, halako interakzio, halako, ze gaur egun, ez aidazue liburu bat, ez duena esaten komunikatiboa denik. Ez aidazue, bat, ez da, eta igual gramatika, eta testu liburuetan ere, nik ezakit aurrera edo atzera goazen askotan, ez? Baina, denak dira komunikatiboak. Orduan, testu liburuak aztertu behar dira? Bai horixe, aztertu behar dira. Eta testu liburuak, hor daukagu erronka, ez da? Testu liburuak, ez dakit nola esan, kritikoki begiratu behar ditugu, jakin behar dugu testu liburua horiek aktibatzen, ez? Pixkat ikusten hor ze talde lana ematen digun aukera taldean, ze estrategia, ze galdera mota bota dezakegun bakoitzean, ze ariketa egin, ze desegin, horriak saltatzeko eskubideak, eta edo testu libururik gabe. Guk askotan esaten diegu testu liburuak guk erabili behar ditugula, ez testu liburuek guk. Eta askotan pasatzen da testu liburuek agintzen digutela, eta ez erabili behar ditugu, eta esanguratxoa da erabiliko dugu, eta osatu egingo ditugu gauza batzuk, eta... Bai, testu liburu berbera, gainera badakigu testu liburu berbera, 10 irakaslek 10 modu diferentetan erabiltzen dutela. Hori oso aztertuta dago. Eta dago, diferentzia handiak, oso handiak nola erabiltzen dituzten batzuk eta beste batzuk. Hori esatatu izan litzateke oso ikerketa polita. Gure herrian, testu liburu berbera, nola aktualizatzen den gelan, nola erabiltzen dugu aurrera. Eta, klaro, baldin bagaude, ariketa, lehengoko eguna, lehengoko horria. Beti berdin, urtea joan, urtea etorri. Beti berdin. Eta, isiltasunean eginez, horrek. Hori, auskaren ekin oso lotuta dago. Gure ikasleak esaten badute, bai, ez, bost, hor ez da auskorik, ez? Eta orduan, ze testu liburuak nola erabiltzen ditugu, zertarako erabiltzen ditugu, eta guk horiek nola guztiatu ditzakegu auskoren errendimenduaren alde, ez dakit, ez? Bai, bueno, hori bai da, bada gogoeta gai. Hori da gogoeta gai eta eraman dezakezuen, hemendik eraman dezakezuen gogoeta gai garrantzitsu bat, ez? Eta ziklo gogoetatxu bat ireki testu liburuen erabilerari buruz, eskolan. Beste galdera bat ere badago, Olga Estebek. No, perdón, vuelvo al castellano, lo siento, pero me gustaría acabar de incidir en todo lo que habéis dicho, que muchísimas gracias, de la evaluación, de lo que habéis preguntado a alguien de vosotros sobre la evaluación en estos procesos, ¿no? Y como decíais vosotras, bueno, Iñaki muy amablemente me iba traduciendo esa evaluación que es continua y tal. Entonces, yo quiero centrar un poquito, un minuto, en el concepto de evidencias de progreso. Es decir, los centros, cuando trabajan con ese análisis tan crítico, todo lo que hacen las grabaciones, ese análisis, y que está todo como documentado, esas son las evidencias de progreso.
Y eso, si lo tiene bien documentado el centro, digamos que es su evaluación, su autoevaluación. Y la evidencia de progreso es, o sea, ¿qué hacen ahora que no hacían antes? Claramente. Eso es una evaluación. Y a mí me parece muy importante, me parece genial que presentaseis, ¿no?, todas esas evidencias, porque aquí hay muchísimas. De todas formas, hay otra evaluación que me parece también fundamental, de alguna manera, no sé, tocarla muy poco y por lo menos hablar un poco sobre ella, que es la evaluación externa como institucional. En qué medida los aprendizajes realmente funcionan mejor, avanzan al implementar metodologías como con las secuencias didácticas, etc. Yo aquí siempre hago un toque de aviso, de hecho en el gobierno catalán lo hago en otras autonomías, y el toque de aviso es: si la evaluación externa, no digo ahora la interna, esa está muy clara aquí en el modelo de práctica reflexiva que habéis aplicado vosotros, pero si la evaluación externa se basa en unos test, por ejemplo, de competencias básicas que no son competenciales como lo que pretenden las secuencias didácticas, entonces no sé lo que estamos haciendo. Y eso es un tema muy peliagudo institucional, y por eso dije en su momento, y va muy acorde con lo que dicen ellas, es que la metodología de práctica reflexiva al final tiene consecuencias institucionales, claramente, porque si hablamos de los diferentes ecosistemas que ya conocemos, es el aula, es el centro, pero es el macro también, por lo tanto los currículums. Entonces, por ejemplo, en Cataluña sé que hay pruebas, como hay en todas partes, y no todas las pruebas son realmente competenciales. Dime cómo evalúas y te diré cómo enseño, claramente. Y las PAU, lo que sería la selectividad, por ejemplo, en Cataluña han cambiado mucho las de biología y es claramente muy diferenciadas a las de lengua, que ya van en ese avance. O sea, un poco para decir que el triángulo que comentabais, en ese triángulo tiene que haber también, digamos, la administración y las instituciones que generan, o las comisiones que generan este tipo de pruebas, porque es que si no, vamos como, no sé, como por caminos distintos, simplemente como reflexión. Eskerrik asko.